Proiektu honetan lan egitea niretzat ohore handia da eta gainera plazerra izango dela ere lagunekin lan egitea. Orkestrarekin lan egitea niri beti gustatzen zait eta gainera bingenekin denez uste dut errazagoa izango dela. Askotan egiten dugu lan bion artean eta gainera Mikelen abestiekin eta uste dut oso proiektu polita izan daitekeela. Mikelek kontatu zugunean Iker Sánchez izan behar zela zuzendaria, niri kriston ilusioa egin zidan. Ikuspegi profesionaletik oso ikuspuntu interesantea eta baliogarria izango da Ikerren ikuspuntua. Mikelen garapena azken 25 urte hauetan uste dut oso polita izan dela. Gustatzen zait nola hasten da horrela oso ausarta, oraindik inoiz abestu gabe eta nola ikusten da aldatzen dela bere ahotsa, bere konposatzeko era ezberdinak, gustatzen zait ere pianorekin hasten denean nola nabaritzen den beste harmonia motak agertzen direla. Uste dut nahiko gertu gaudela musikari buruz hitz egiten dugunean edo musika sentitzeko erari buruz eta orduan berarekin lan egitea uste dut dela ia nire proiektu pertsonalean lan egitea bezala. Horrela sentitzen dut eta zuzenezkoetan ere berdin. Espero dut beste ikuspuntu berri bat ematea euskal abeslariekin eta sinfonika batekin egin diren beste proiektuekin konparatuz. Ni uste dut Mikelen jarraitzaileentzat opari bat bezala izan daitekeela, ezta? Abestiak ezagutzen dituzte eta betiko arregloak eta hori ondo ezagutzen dituzte, baina orain beste jantzi batekin abestiak ikustea eta suposatzen dut opari bat bezala hartuko dutela.